Kaixo, egingo dugu 29. ariketa, baina lehen da bizi irakurri nahi dizuekin. Hau da, hemen badago kontutxo bat eta argitu nahi dizuet. Biari eroale oso luz eta paralelotan, 4 amperioko eta 2,5 amperiko intentsitateko korronteak zirkulatzen dute. Bi hoien artean 25 zentimetroko distantzia dago. Vale. Daukaguna da, biari paralelo, ez dakigu horrela ala honela, baina beraien arteko distantzia dela 25 zentimetro, eta eskatzen digutena da, kalkulatu luzera unitate bakoitzeko, hemen dago kakua, ze indarrek diharduen biarien artean eta zehaztu indar hori erakarpenezkoak edo aldarepenezkoak diren, batetik haien noranzko bera baldin badute eta bestetik aurkakoa. Hau da, bi egoerak aztertuko ditugu. Hau eta bestea. Kontua da, luzera unitateko. Horrek esan nahi du, hemen lehen ikusi dugun adierazpen honetan, luzera unitate hau etorri beharko luke ona. Baina kontuan hartuta, LJ dela vektorea, honek izango du modulo bat, L, zenbat metro edo dauzkan, eta izango du vektore unitario bat, U azpi L. Udan, hemen usten dut, U azpi L vektorea, hau da, bakarrik esateko IJ ala K ala nolakoa den, eta egiteko honekin bere modulua bat dela biderkadura vektoriala honekin eta jakiteko indarraren norabide eta noranzkoa. Baina L ona ekartzen dugu. Vale? Orain ariketarekin ulertuko duzu. Bi ari horiek lehendabiziko gauza litzateke aztertzea nolakoa diren indarrak, vale? Pausos pauso jungo naiz. Vale? Orduan, izango genuke hemen, imaginatu, hau da, isafeta planoa, hau da plano hau, eta hemen daukagu korronte bat, I bat goraka doana, eta korronte bi ere goraka doana. Vale? Orduan, korronte honek puntu honetan sortzen duen eremua nolakoa da, gogoratu, erpurua honekin eta behatzak. Hau da, sartzen da, beraz, hau izango da B bat. Fijatu zaitezte, gauza bera egiten ari naizela pausoka hemen daukazutena. Hau izango da B bat vektoria. Hau da, lehenengoak sortzen duen eremua puntu honetan. Bestetik, bigarrenak puntu honetan sortzen duena, izango da goruntz, eta horrela. Bai, orduan, ateratzen da gurerantz, eta litzateke olako zerbait. B2. Intentsitateak dira 4 amper eta 2,5 amper, okeres banago. Horrek zer esan nahi du, zein izango da handiagoa, B bat ala B2. Zeren intentsitatea da 4 amper, orduan, berez, zuzena izateko egin beharko nuke luzeagoa, bale? Hau baino luzeagoa. Eta hemen ere bai luzeagoa. Bale. Ardezagun bigarren adibidez. Ezagutzen dugu eremu magnetikoa B batek sortutakoa, orduan, egin beharko genukena litzateke kalkulatzea indar hori. Baina orokorrean, izango litzateke egoera hau, bai? F bat bi, berdin. Oda, lehenengoak bigarrenari egiten diona, izango da bigarrenaren intentsitatea, bider bere luzera, hau litzateke L2, produktu vektoriala B bat. L2 nolako vektoria da? L2 da, L2 vektoria litzateke moduloa L2 bider J. Hau da, lehen esan dudan vektore unitario hori, bale? J hau kasu honetan da gure UL. Orduan, egiten duguna da, L2 hori ekarri bestaldera, hemen orokorrean jarri dizuet, bale? Eta ordezkatuko genuke. Bale, eta kalkulatuko genuke F bat bi zati L2, hau da moduloa. Hau da orokorrean, bale? Orain pausos pauso. Lehendabiziko gauza daukaguna da kalkulatzea B bat, zenba balio duen. B baten balioa izango da, esan dugun bezala, sartzen da paperean, orduan litzateke minus K, eta bere moduloa izango da I bat bider mu, zati bi pi D. Hau da B bat vektorea. L2 vektorea bider B bat izango da J
bider minus K. Hau da, jarraitzen dugu, beti bezala, jarraitzen dugu gure korrontearen norabidetan noranzkoa, dela I, dela LB, eta bider B bat egiten dugu. Ondorioz, indarra izango da F bat B, hau, areaka, bale? Horrela eta honela, areaka. Beraz, badakigu izango dela minus I. Ondorioz, egiten dugu F bat B zati L izango da minus IB bider B bat, dela hau, I vektore unitarioa minus I areaka doalako. Eta ordezkatzen baldin baditugu balioak izango da minus I bat, IB mu zati B pide bider I vektorea. Eta guzti hori eginda, ateratzen da minus 8 bider 10 ber minus 6 I Newton metroko. Zeren da indarra luzera unitateko. Unitateak Newton metroko. Eta hau litzateke F bat B, hau da lehenengoariak bigarrenari egiten dion indarra luzera unitateko. Orain ikusteko bigarrenak lehenengoari egiten dion indarra nolakoa den, gauza bera, kalkulatzen dugu puntu honetan dagoen eremu magnetikoa, lehen esan dugun bezala, izango da ateratzen, gurerantz etorriko da, bai? IB hartzen baldin badet horrela ateratzen da, gurerantz, hau litzateke BB. Hau da K, gurerantz etortzen delako. Moduloa, IB, dela sortzen duena, bider mu zati B pide. Orain egin behar dugu, hemen egin dugun bezala, baina kasu honetan izango da, FB bat, hau da, bigarrenak lehenengoari egiten dion indarra. Luzera unitateko, kasu honetan ere, L bat izango da, vektorea izango da, L bat bider J, goruntz doalako, bai, positibo, eta orduan, egiterakoan L bider B izango deguna, izango da J bider VB dela K, hau da, J bider K erpurua markatzen du I positiboan, isa positiboan. Beraz, areaka. Hau da, egiterakoan L bider B puntu honetan izango da I positiboa plus I. Vale? I bat, bider B bi, I vektore unitario positiboa. Ordezkatzen ditugu balio guztiak, lehen bezala, eta ikusten duguna da emaitza dela berdina, baina positiboa. Hau da, bata besteari egiten dion indarra luzera unitateko eta besteak berari egiten diona, berdinak dira modulos, norabide, baina kontrako noranzkoarekin. Oduan, hemen daukagu adierazpen vektoriala, esango genuke erakarpen indarrak direla, balioak, moduloak berdina, F bat B zati L moduloa berdin FB bat zati L, berdin 8 bider 10 ber minus 6 Newton metroko. Orain, aztertuko dugu gauza bera, baina orain norabideak izango dira lehendabizikoa gora eta bigarrena berantz. Nahi baldin baduzue aukeratu alderantziz, egin, baina emaitza berdina izango da, bale? Aldatuko dena izango da hemen norabide hauek, noranzkoak berez, bale? Orduan, zer egingo genuke? Gauza bera, hemen, fijatu zaitezte, lehenengoak bigarrenari egiten diona mantentzen da, bale? Sartuko litzateke planoan hemen, bai? Izango litzateke minus K, eta bigarrenak lehenengoari egiten diona intentsitatea berantz doanez, litzateke sartzen dela, orduan B2 hau litzateke. Hau da, lehendabiziko pausoa, zehazten dugu B bat eta B2 nolakoak diren. Fijatzen baldin bazarete, hemen zeukaten kontrako noranzkoa eta hemen berdina. Vale. Hurrengo puntua da aztertzea hemen bezala indarra nolakoa da. Azten baldin bagara bigarrenarekin, egin dugun bezala, egin beharko genuke biderkadura vektoriala, vektore unitario hau, beraz, lehen baldin bazen LBJ, orain litzateke, iratzeko eta hemen, LB vektorea izango da LB bider minus J, bale? Beraka doalako. Eta L bat
vektorea berdina. L bat, L bat, J. Orduan, egiterakoan, L2 bider B, dagokion B dela B bat, eragiten diona, egingo genuke bera bider B, indarra da F bat bi, hau da, lehenengoak bigarrenari egiten diona. Bestaldean, hemen L vektoria gorantz doa eta B areaka, orduan horrela, eta minus I. Beraz, hau litzateke F bat bi zati L balio berdina izan behar dute, fijatzen baldin bazarete modulo berdina, gertatzen dena da orain noranzkoak aldatzen direla. Hemen baldin baziren erakarpen indarrak, hemen aldarapen indarrak dira. Hau da, gogoratu ja, noranzko berdina baldin badaukate erakarpen indarrak dira, eta kontrako noranzkoak baldin badaukate aldarapen indarrak. Moduloak berdinak izango dira, bai? Baina, kasu bakoitzean, hemen F bat bi baldin bada plus I, hemen zen minus I. Vale? F bat bi luzera unitateko minus I. Hemen plus I. Eta F bi bat orain izango da minus I. Baina moduloak berdinak. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Beste bat arte.